Maite naz, Mungikoa, eta aspaldidanik bertsoak ikustean ibilten naz, herririk herri, eta nire kutunen aukeratzen dutana da Lekeition ikusi neuena pasan urtean. Abaroa Jauregiko lorategien, ekainan erditik aurrera edo izen zen, eta Sabat Gaiete behitiagon zen gai jartzaile moduen, eta hango bertsolaria jarri zauzen bertsotan nazioarteko egunen asmatzaileak zirela eta topaketa bat egin zereala nazioarteko egunen asmatzaileen guztiak batuz. Eta hori, asko gustaz hasten, ze azkenean badauz egun batzuk apurtzu eta absurdoak direna, eta absurdoari buruz barre egiteko aukera bat bezala ikusten dudalako. Jon, zu abuztuen 18 asmatzailea zara. Poesia txarraren nazioarteko egunena. Nerea, zu barriz urtarrilen 22 bultzatzailea. Zure katuen galderak erantzuteko nazioarteko egunena. Maialen da azaruen 12 sortu ebana. Konfesa ezin diren pentsamentuen nazioarteko eguna. Eta amaitzeko, Juliok otzailen 6 asmatu eban. Lanera biluzik joateko nazioarteko eguna. Otsailak 6an bilutxik noa nola baditudan plantak. Naizta geroztik lankide batzuk moztu nahi dizkidan hankak. Lanera biluzik joatea uste dut ohikoa dela. Etxetik lan egiten dugunok goizero gaude horrela. Beraz bilutsik lanera juan hori iraultza moduan. Banik nahiago jantzita ibili eta lanera ez juan. Hemen guztiok sinisten dugu, biluzik jartzen zarena, baina inork ez dizu sinisten lanera joatearena.